Egunon, gaur saiatuko gara laugarren ariketa lan errekuperazioa prestatzeko lan honetatik egiten. Hemen ikusten duzu badaukagula kontzentrazio hau duen disoluzio bat, burdin hiru sulfuroa izango da solutua, eta orduan kalkulatu behar dugu zenbat gramo solutu dagoen eta zein dan kontzentrazioa gramo litroko. Ze datoa dakiguz? Badakigu kobre, barkatu, burdin sulfuro daukagula, badakigu disoluzioaren kontzentrazioa, molaritatea, eta badakigu ze volumena hartu dugun. Emandako datua mililitroetan dago, baina guk pasatuko dugu litroetara. Hau dira ezagunak, jakina, lehenengo burdin hiru sulfuroren formula idatzi beharko dugu. Ze pausoak eman beharko dugu? Eskatzen digun lehenengo gauza da, volumen honetan zenbat gramo solutu honenak egongo diren. Horretarako, zehaztu beharko dugu zein dan bere masa molarra, hau da. Burdin sulfuruok baditu bi burdin eta hiru sufre atomo. Beraz, burdin bakotxak pisatzen duena bi derbi, zebi daude, gehi sufre atomo bakotxak pisatzen duena hogeita hamabi, bider hiru ze hiru daude, hoien baturak emango du molekula batek zenbat pisatuko zuen unitate atomikoetan. Baina jakingo dugu aldi berean kopuru hau, baina gramoetan pisatzen duela mol batek. Mol bat burdin sulfurok. Bueno, baldin badakigu datu hau mol batek zenbat pisatzen duen, eta baldin badakigu molaritatea, 0,7 molar, jakinda molaritatea dela solutuaren mol kopurua zati disoluzioaren volumena, solutuaren mol kopurua ez ezaguna da, baina disoluzioaren volumena eman digutena da. Gogoratu, sistema internazionalean, litrotan. Kasu horretan, ixa ez ezaguna bakarrik izteko, berarekin zatitzen dagoena beste berdinketaren beste aldera pasatuko da biderkatzen. Eta orduan 0,7 molar bider 0,25 litro izango dira ez ezagunaren mol kopurua. Hau da, burdin hiru sulfuroaren mol kopurua, disoluzio horretan, kopuru horretan dagoela. Lehenago ebatzi badugu 214 gramok pisatzen duela mol batek, baina baldin badakigu kopuru honetan, hau da, litro laurden honetan, errealitatean solutuaren 0,175 mol daudela, ebatzi ahal izango dugu hirukoen erregelaren bidez disoluzio kopuru honetan, hau da, mol kopuru honekin, zenbat gramo izango dira egongo direnak burdin hiru sulfurorenak. Eta 214 bider 0,175, esandakoa emango digu. Bigarren atalak eskatzen diguna da, zein izango litzateke bere kontzentrazioa, gramos a trilitrotan. Orduan zer egiten da? Bueno, baldin badakigu litro laurdenean daudela, zebatzi berria daukagun, hogeita mazazpi koma berrogeta bost gramo, litro baten zenbat gramo egongo lirateke. Eta orduan, bat litro bider hogeita mazazpi koma berrogeta bost gramo, zati 0,25 litro, emango digu, ze kontzentrazioa egongo den gramo litrotan.